Manestu bi bertso botako dituzu, eta gaia izango da zuri zer esaten dizun kakaintzona izenak. Nahi dezun doinu eta egurriak. Roka doktore, krudelan aurka, indar bizian dijona. Mexikano bat ere badauka, bizkarren txintxilik gona. Beste tipo bat neska hotxakin, ez dakit nik den gizona. Talde armatu borrokalari organizazio sakona. Garbitasunan aurka beti dabil gure kakaintzona. Dabil gure kakaintzona. No hay miedo. Kakainzona.net klikau, noa sarean barrena. Windowsek ez do balio eta jetxi behar WinMap dena. URL bilatzen hasi, hauxe da nere azkena. Baina oparia jasota entzun, herriko irrati onena. Kristoren lanak eman zizkin bai, baina merezi du pena.